Urte bukaera badator, dagoeneko gabonak gainean ditugu, bihar loteria eguna, eta horrek denak esan nahi du, Zaldibarko Olazar txapelketa bere azken partiduetan behar duela, badakizue, urte bukaeran, urteko azken egunean jokatzen da azken partidu hori, finalak egun horretan jokatzen dira, bai emakume mailan, bai gizonezko banaka eta binaka, eta hain egun gutxi falta direnez, final aurrekotan gauden, eta final aurrekotako bi partida eskainiko dizkizuegu gaur zuzenean. Hain zuzen ere, emakumek jokatuko dutena batetik, eta binakakoa gero atzetik. Etxegarai eta Garai, Madalen Etxegarai eta Leile Garai dira lehendabiziko partidu hontan jokatuko direnak, eta gurekin dena, beti bezala, Enrique Agirrebitia. Enrique, bueno, bukaera, normalean, hoberenak ailegatzen dira, eta, bueno, aurten ere gizonezkoetan galbaia pasatu duzue, neskatan galbaia txikiagoa da, baina, bueno, nik uste dut bi partido poliki izango ditugula, ez da? Bi ez, hiru partidu finalean. Ba, finalean baino ez gaur esaten dut, gaur bi, ja. Bai, finalak esan dugun bezala hiru mailatan jokatzen da, baina gaur bi eskainiko dizkizu. Bi partida, hain zuzen ere, banaka mutilen mailan erabakita dagoelako. Bueno, emakumen mailan finalean dagoeneko Gaminde, hain zuzen ere Zabaleta Gazteari irabazi ziolako joan den astean, eta aurkaria behar du finalerako, eta hemen Madalen Etxegarai eta Leire Garai ditugu. Ze partidu espero duzu, Enrique? Ni pentsot partidu burukatu izango dela, Bata aurrelaritze da, beste atzelaritze eta berzelan aurrien Garai biliko dabeto, zezkerra ez da zabaldutu ondo iten daute, bai besti gatzera joten dominitan badau, besti dominiote jugadiki besta etxeten erreza. Da berzelan juten da ninjerrak, habilidadiek gehiago iten dauen. Zan nahi duguna da, agian Leire zaiatuko dela Madalen urruti mantentzen, gero berak bere jokoa egiteko. Oñatierra da Madalen Etxegarai eta Zaramagakoa, Arabakoa beraz, Gasteizkoa, Leire Garai. Lehendabiziko gauza konturatu naizena, Enrique, izan da pilota hauek garai batean baino askoz ere zarata handiagoa dutela. Lehen pelota gozuekin, pizu gitzea, toke gitzea guaz da asko ezosu ziren, beharekin konturatu ziren, klaro. Pelotan iteko eta errezago eta jende eurek guztoro biltu zen, baina peloti guztetako nahi apur bat eta zarata ipez da zozu eta ero joku ezozu eta jentiei gezeben, jentia atzaratu itoben. Da haitik aldatu misti euron artien eukik esan jaleu, batzuk ezeben gure misti izartzeik. Baina misti azklaro, abiadura unditxua mototze, jugadi bogoto iten dabe eta asko irabazi du jokuek. Bai, niretzat ere bai, Gero gertatzen ari dena maila honetan, Enrique da, badagoeneko badaudela pilotari batzuk, emakume batzuk, denok ezagutzen ditugunak, frontoian pixkati biltzen garenok ezagutzen ditugunak, baina badatozela atzetik ere beste gazte batzuk oso maila polita eskaintzen ari direnak. Atzetik gazti asko hasi da pelotan neskak jokatzen da, klaro. Oin hartin dauzena, apur bat golpe da urten da, eta palanitxe beneteatik eta urten da, eta apur bat kostak, eta nahiko mehituki da urtetia, ez da, launtasun eginteko eukitza. Baina oina launtasun gehiago eta gaztea eta nazten di, eta nipen dut, nivel obioteko martzi dira. Bai, gaur ere pilotalekoan ikusi dugu, Reyes Azkoitia, eta honek ere pentsatuko du, nik jokatzen nuenetik ona zenbat aldatu diren gauzak. Lehen laukatu ziren, aritzen zirenak, eta gainera oso baldintza txarretan. Bueno, Reyes emitxe dagatik ikustenik jokatzen, hemengo bertako baten eurka, da afezin egun pelota normalaz, gogorraz, potruzkoaz. Araz, ezin peloti ikerein asko egatxo, baina ibilitza behar izaz da pentsau ez honakoaz pelotan indianik. Moldatu egin behar da, pilota
haietatik pilota hauetara alde handia dago, baina pixkanaka, gero eta pilota indartsuagoak ikusten ari gara. Bai, eskerra idiek eta asko gotitu eta dejadak eta ondo eta jo ez da behiten mutilen morun. Jo bezilik egin peloti mutilena joten da morun. Ze mutilenak honen adeku juvenile konparazio baten bostien boti egiten zazpiter dira pelota. Ba, ez da. Peloti oso desberdina eta peloti jarteko nino asko bida. Alde batetik injerra bida, gero esku gehin jeuki bida, espada trapu eta horretara jartzeko denpuri. Alde hundiko mate dizela. Bai, gero kontutan hartu behar dugu, Madalenek 18 urte dituela, Leirek 20, artean, urte honak aurretik, eta hau evoluzio badela. Hau ezin da egun batetik bezala erabat aldatu, baina pausuak beti eman behar dira aurrera. Eta nik uste dut, ari direla, pausuak ematen. Momentuz, 4 eta 8. Aurretik dugu Leire, orain tanto oso nazia, hor gaizki jodu, pelota txarra atera du bebetik. Zabalera hortan abila da neskau. Hortan abila da Etxegarai eta dotorean lortu du bere estreinekoa. Eta horretan saiatuko da. Hau saiatuko da, tantoa bukatzen, dita batean. Aurrien garaik gehiago ingotza. Joten egin bide horrek partidu azteko jota eta joku horrera. Bai, baina saiatu behar du gutxienez aurkaria aurrera eramaten. Bai. Beldur pixkat hartu dezala, ez da? Bat eta 4. Sakea du. Bere esku Arabarrak. Tera du, baztertuko zaio, asko baztertuko zaio, eraman ala ere. Eleante erun ezkerra. Bai. Suelto dago ezkerra. Garai. Hor da, Etxegarai. Orain denbora hartu du jartzeko. Baina berriz ere agintzen. Berriz ere bizkarra erakusten. Garai, Etxegarairi eta gero bai ondo bota ere. Bota oso ondo jendau Garaik. Oso ondo, pelotan jokatzen oso ondo daki. Bai, bater indarrik gabe utzi du. Eta denborarik ez dio eman, Etxegarairi. Gero, aurrelea dizetiaz abantailatxu deko. Aurrelea dizet beti leuterdi barrun jokatzeko. Bai, beste. Jugada gehiago eta joko gehiago. Beraz, 5 eta 1. Bakarrarekin orain arte. Oñatiarra. 5 baditu. Leire Garai, esan bezala, Zaramagako pilotariak. Hau ere atera du, ezkerra hormatik nola edo ala Etxegarai kanpora. 2 eta 5. Goitxotik bota dute. Txarto bota ez da, onarrapo galau justu hartuko gan, goitxotik eta seguru jo dute. Gero errezan kanpor urte. Bai, zalantzarik gabekoa izan da. Begira hor, pelotak beti gora eta gero ezkerro horma jo eta gero ere pelotak gora egin du. Eta horregaitik, nik uste dut kontrakantxako arrastoren gainean egin duela. Kontrakantxako arrastu dugu iut erdizen. Iut erdizen jotoko honekin pelotokin emunin, bizako. Horrepe, errezean kanpo etateko, zuzen jo balau iut erdizen boti egin gotzan. Ez da, hain errez urtetan da, bena. Orain agindu nahi didabil, Etxegarai. Aztertu nahi nire ustez, lortu ez, orain aire zaiatuko da, barruan utzi bere burua saldu. Huts, horrek ez dauka beste izenik. Inbierra zutz. Baina ikusi dugu zein den pilotarion intentzioa. Madalenek aurre jokoa nahi du, aurre jokoa, eta ikusten da Garaik patxada pixka gehiago daukala. Bai,
Gero du joku atzetik jogatzen da, eta beti patxa gehiago da, baina garaik eurrin jogatzen onena beste da. Aide eta dejadak eta ormabizek eta garai oso ondo da. Berea da sakea, bera favorito, seguruenik ikusle gehienentzat bera da favorito, eta markagailuan ere agintzen ari da. Baina ez dut uste horrela eta horrela nola edo ala utziko dionik Etxegaraik 22 iristen. Arrotu eta atzera botea, lautardian, pasa. Hori peloti horiak juvenilen mutilen ezen badutza, zazpizen joko gan eskuaz. Bai. Hori aldi dut. Epaileek, kasu honetan, eskua bizkor altxatu dute. Garbi izan da arrastoaren atzean. Eta beraz, 7-2. Leire Garai. Hau ere bazterrera doa, ba. Ederki baztertutakoa ez da. Gainera ailegatuko 8 eta 2. Ez dut ikusten gustora da bilenik Etxegarai. Da ez da bere maili moten. Ez da zepaz eta egon bai apur bat hile ikuste dut eta, bueno, oina deskantzu hartzi normala da, beste tantu egiten da, apur bat erratzi apurtzeko. Deskantzu hartzi normala da, bai, ez dut ikusten, gerbino hobeto ikusten jokatzen inoz ikusi dut. Gero aurkariak asko jokatzen duenean ere ez da erraza izaten jokatzea, Hori hola da. Bueno, finaleko bikote bakarra ezagutzen dugu baina, zeitxura politia daukan, Oier Etxeberria eta jokatuko duten partidak, esaten nahi dut. Oier Etxeberria eta Unai Amiano. Unai Amiano bai, Irribarriari, 22 irabazizio, justu orain 15 egun izango zen. Bai, ez da, lenguaztean ez aurrekoan. Hilen zazpizen. Bai, elkarrekin ginela hemen. Partida estua jokatu zuten, eta beraz, aurrera Tolosako Amiano eta Oiartzuko Etxeberria izango ditugu San Silvestre eguneko finalean, urteko azken egunean hemen Zaldibarren. Telebistaz ere ikusterik izango da. Aire. Zabaldu. Etxegaraik eraman. Horrez da uzartu aire hartzera. Albotik jo. Olea ondo. Kanpora. Intentzio larra. Goitxoti da bila, eukeran. Horremino bero bat joten badaki horrepa. Seguru da bila. Hain segurura tantu gitzi ez da. Nik uste dut, Enrique, momentu arte bintzat, momentu honetara arte, Garaik ikusten duela partido irabaz dezakela. Geixi ote dan edo ematen du. Euro artien asko ibilitet da, lantzen susto batzuk momotzez bat abesti, gizek itxigo da, bera zen badien. Dena den, esan behar da, oraindik partida handia dagoela hemen. Hori, begira, laugarren agindu, Sakez lortu duen lehen da bizikoa. Etxegaraik, beraz, 4 eta 8. Eta tanto hauek asko balio dute. Eta apur bat posten bada, apur bat bizitu ingo da, eta emolek izo lati getxa. Oin hartien erreza ibili da, bero ibili da, ez da gustora frontoin ikusti zen. Ea. Zake erdi-erditik egiten du. Eta erdi-erdian utzi du. Garai. Atzera. Luze egi eta ez nuke esango ba inola ere, pilota gehiegi dagoenik.
ez zait iruditzen pilota gehiegi dagoenik, baina oraingoan ere jo dute, esan nahi dut, binaka jokatzen ariko baliz bezala, edo kantxa osoa jokatzen ari bezala, postura aldetik begira, hor ikusi da, BB-etik nola jo duen. Segun nun jokatzen da, pelota moteltxoa zibiltzen di, sarritzen ibiltzen di leuterrize pasau zinja, joarren. Niri ez zait iruditzen pilota hau gehiagizkoa denik inola ere. Ez da larregi, baina, eurok ibiltzen da, bino getxoa bada. Bai, alboti jo behar, ez? Baina, usaute duz, inoz komentetu, leuterri barrun zeitik ipinit, leuterritik atzerak usetako, ez da joten da. Ja. Honekin pelotokin ja, mutiko eskorrapez asko gehiagan era, honekin pelotokin jo joti gatsa. Da, boti behien egin gora iken dau, da besti ikuten di, 4 bit erdi, juenilen pelotak, esen eusen. Bai, alde handia dago, 4 bit 6 metro. Bai, baina, joko ezberdina, ezkeni behar. 9-5, Garai. Barruan da, beharki erantzun dio. Etxegarai, baina gero huts, ai ama. Oin bai ikunda, emon biherren. Bai, nik uste dut, erdi txapagainekoa bezala edo nahi ote zuen edo gurutzatu edo. Albotik, ezkerreko ormada guritzen dago ea. Prisa larrei, ez da basartu. Bai. Hor, nik uste dut jarri duen postura ikusita, pilota txapagainean edo gurutzatu nahi zuela. Baina txapapera joan zaio, eta beraz, 10-5. Atera du Leirek. Adalenek erantzun. Ea nor nagusitzen den piloteoan. Kolpe gehiago dauka. Garaik. Baina begira, goian jarreta. Erne, barruan. Etxe garai bera kolpe gehiago. Bai, baina oso goiti jota pilota hori. Ba, hori bai, goiti voltat atzatu iken dago, golpe gehiago etxe garaik. Ira, orain ere, arrastotik, lauko kuadrotako arrastotik gertu behintzat. Gogoratu, bakoitzak, luzeegi behin jo duela hori gainean da. Hori ere bai, baita hori ere. Eta gainera txost. Ondo junda, baina txost ditzata ezin harrapau. Bai, eta bestela ere pilota gaiztoa zuen. Bai, buena imalau, buena bakarrekin goba, onda bestik tanto barren ingotzen. Egira, hor, nola utzi dion txiki-txikia, eta pilotak ia boterik ere ez du egin. Hor, zorua eta ezker horma bere izten dituen arrasto horretan egin du botea pilotak, eta nekez eraman daiteke hori. 11-5. Lan erditan. Aurretik dugu. Leire Garai. Zabaldu pilota Etxegaraik. Berrez ere aukera du Arabarrak. Aire. Barrura. Ai, txapara. Ondo, jadi. Bai, intentzio ikaragarriak. Baina txapi ikututzata. Gauzako kerra dira partido honetan Etxegarairentzat. Gogoratu, Garai 4 eta huts, 5 eta 1, 8 eta 2 aurreratu dela. Gero horrezan du bolada polit bat, egin du 3., 4. eta 5., baina berriz ere urrengo laurak urdin izan direnez, markagailuan berriz ere alde handia 12 eta 5. Bueno, gaur ere jende pixkat etorri da, Enrique. Bai, betik antzin hau.
politxo. Igul lehen gun gehitxua gongo zan, igul partidu pitzen gehitxua zerin da, eta ondo. Egon daiteke hobeto Zaldibarko Olazar pilotaleko muñe ederra. Gara, deja dileante ja. Kampoan eurila goian behian, baina hemen barruan epel eta gozo. Eta gozo toko moruen. Pintxopoto ona injon eskero barrez, torre hona eta zerreza batero bieran da epeletan egon. Bai ba. 6-12. Horantxe dauka aukera berriz ere. Etxegarai pilota aldatu eta bere jokoa egiten hasteko. Oñati Gerraren zakea. Ara. Enrique, Zabalera propio edo ies egindakoa? Nik uste dut propio bota duela. Zeus ez erdezu? Bueno, bai, propio bota da lekurez. Ez, bai, hori dudarik ez daukat. Hori bai ez daukat dela dudarik. Ez zuela kontrakatxara metro tardi kanpora bota nahi. Baina nik uste dut Zabalera atera nahi zuela. Zabalera, bai, claro, frontoin barru nizeteko intentzioa. Hai, alperrik ari gara bestela. Bai. Begira postura, Bai. Bai, nik uste dut garbi xamar. Garbi xamar, bai, urtotza, bueno. Bai, gertatzen dena da, pilotak ere ibili egin behar duela desente horrela min egiteko. Denbora emango zion Leireri ailegatzeko. Orain aidez, ederra. Gainera, niretzat, Enrique, garrantzitsua da, berotzen ari direnean ere zer egiten duten. Asko gustatzen zait begiratzea, zer egiten dute hauek berotzen ari direnean, etorri eta pelota jo eta mixe. Ez, behitzen da, bidenak Zabalera gantxu joten badu, gantxu batzu jote ditu, tesaka gondo ditu badu, besaka Bai. Aprobetetu bere jugadak zelan, lehenengo jugadie partidun ez duten, generalien. Ez ba. Aurretik. Bai, eta leheno, biak, baina zakit parean tokatu zaidalako edo, Zarramagakoa ikusi dut esker gantxoak egiten da betxatu dut, Jontxo, honek txikun egiten du, gero ikusiko dugu partiduan, gora. 15. Igez be, azpitza peldun urten da dago, eta... Bai, ona ez direla hola eta hola ailegatzen. Igez, ala urte bi? Igez? Ez dakit, seguru, Urte bi urtengoan azpitza peldun. 15-6. Ederki berrez ere pilota bazterrera, hori ezkerrez atera behar, bai ederki atera ere. Horixe nahi du, Garaik. Pilota bazterrean ibili dadila. Ondo, gustu, izen da gaia. Hori barruan da. Ezkerrez erantzun, Garaik, Garai. Horre mine egingo dio. Inortik, tanto amaitzi falta, atzelari hori ez dago. Bai. Erreza eta dominio behi, tanto amaitzia. Hortxe lortu du, Hortxe lortu du, eta horixe egin nahi zuen. Nahiko garbi dagoela, horixe egin nahi zuela. Pilota gurutzatu eta aurkaria behartu. Eta beraz, 7. badu. Madalen Etxegaraik. Kanto batzuk egiten meitu gintxe, apur bat postu eta 10 bat jongo alau. Apur bat Bai, gainera etortzeko. Nik apur bat desmotibo duten moruen, ez dut ikusten, behar mailati bera ikusten dut apur bat. Oin behar Zabalera sakau. Bere onera etortzeko, modurik berena tanto egitea da. Bai. Ordu aukera. Oraingoan ere gurutzatu nahi zuen ere ustez, eta hori horra ez da llegatu. Hau oso erraz egiten du. Jokaldi hau oso erraz egiten du Leire Garaik. Gainera oso postura naturala dauka. Utzi pilotari jeisten, utzi egiten dio pilotari jeisten, eta gero efektua emanez,
hau ere ume zela ezagutu genuen eta ikusten zen. Urte asko daru ja pelotan da. Bai. Ondo egiten du, zabalera eta zulora, eskerra zabalera eta eskumia zulora dejadi eta ondo egiten du. Eskerra idebe polito. Nagusi da, momentuz behintzat, 16 eta 7 gogoratu finalean. Hor daukala Zabaletari 22 eta 20 irabazi zion Gaminde. Bide honean doa Arabarra, baina partidak bukatu egin behar dira. Ederra! Eskerra entxua, inguen adertoko du. Bai, esker zeharra jodu eta oso ondo jotakoa izan da, gurutzatuta eta txapa gainean. Hor, zuek askotan esaten duzuen bezala, Enrique, errematea edo egin edo galdu. Hor ez dago, bide erdirik ez dago. Eroin edo galdu, estantzen nila besti garrapozko tantu bestin dago. Bai, hortan nik uste dut erabakita zeukala, hau zuretzat edo niretzat izango da, baina tanto hemen bukatuko da. Zuretzat edo niretzat izan bide. Bai, baina... Bai, arriskua. Arriskua. Ai, ama. Barru-barrotik ateratzen zait, ai ama esatea. Hain ondo joan da, hain txapa jotzen duenean, nik uste dut berak ere min hartu duela eta pilota zale ontzat ere mingarria izaten da. Hainbesteko intentzioa erekin joan eta ez asmatu ez izana. Ja, apurtu da partidua. Bai, ze partiduaren joan normalean, urdina izango da partida. Zazpita amabosti, nimalitu beste irutantu, amarra amabosti, beste animo bateko, baina bukaera gero eta gertuago dago, eta gainera oso lasai ikusten da Leire. Inungo keskarik ez duela ematen du. Begira orain ere, ze ondo. 18 eta 8, eta neska honek buruz-buru jokatzeko dena du. Buruz-buru jokatzeko eta bineka jokatzeko. Baina buruz-buruko partidu hauetarako lauterdiaren barruan edo zein lekutan. Bai, joku edoko. Ezkerra Zabala eta Zulora, bai lauterdizen, bai binaka, joku edoko. Onan apesta. Hau bikote binitzen behar honen eta iku gongo dibaten batzuk gehiaginak irabaztatzen apai asko ez, Bai, gainera bakoitza bere eremuan puntan dabiltzan pilotariak dira. Edarrazakea. 19 eta 8. Eta nire kontuak okerrez badira, 8 eta 2koa, 15 eta 6koa, eta orain 19 eta 8koa lortu ditu Zaramagakoak pilotakada bakarra jota, hau da, sakez. Hortxe dauko aukera berriz ere. Berriz ere antzeko sakea. Nik uste dut entrenamentutan eta askotan egin duela sakean neska honek. Orain Ormabikoa errazailegatu da. Etxegarai berriz ere Zabalera luzitu nahi du. Orain honetan Leirek hala ematen du behintzat. Atzera. Aire, ondo. Ederra. Oso ondo. Han bi kuadruen hartzen da nien ondo kruzetan dauz Zabalera. Bai. Abiaduri ez duten mutilen da moroko abiaduri, bai. Bai, baina posturak eta bai, Eta intentzioa ere bai, eta... Bai, jekunin bida, peloti inatzen, harrapun bida, ez da... Sasoz urten da junde bizko. Gero ohitura daukagu Enrique beti konparaketak egiteko mutilekin, baina nik uste dut, hau, nesken kirola da, eta mutilena beste gauza bada, eta... Oso desberdinera eta... Bai, bakoitza da mundu bat. Eta batzuk urte askotako evoluzioa daramate, eta beste batzuk, ari dira bidea egiten, eta oso era txukunean gainera.
Oraingoan aukera du Etxegaraik. Txapa gainekoa, ederra, eraman. Eta hor bere burua saldu du. Pasetik guziko. Madalenek. Ez da galtzauta. Baina bai besteak azkar egin ere. Bai. 21 eta 8. Gero, ez naparruen da ez inoen bizketxe nongo da peloti altutxu nesketan. Gui maila txuko alaban behau politxo, bai bizketxen 3 bat horre. Niri Zabaleta ere gustatu zitzaidan. Bai, Zabaleta, bai, bat. Bai. Bizketxen Arrizabala, Aldai, Gaminde. Bai. Horre, kuadrili da ondo ikena. Gaurko bere azken zakea egin du. Zabaleta eta baita azken aukera ere hor puntan utzi du eta huts. 22 eta 8. Garaipen erosoa lortu du Leire Garaik. Eta finalean izango da, Gaminderen aurka. Bueno, hori ere ikusteko izango da, gogoratu. Hori urteko azken egunean izango dugula. Hor joko desberdineko pelota dizek. Bat ainertzu dugu, besti jugadio boto ikenabena eta joko desberdinet ikusteko izango da. Da horre partidu politik usutan dago, Batak injerraz domina dute bestiek jugadiaz, da horre kontra onditzoten da. Bueno, bi final dagoeneko badakigu, nola izango diren, Enrique. Bil horiek behintzat oso itxura polita daukate. Bai. Nesken mailako benik oso ona ikustot. Gaminde eta Leire ganai, oine pelota desberdine bai, bat abestien kontra partidu gogorrengo daula. Da ero leuterdiko mutilepe, partidu gonaiteko esperantzi dut. Eta hemen dugu gurekin, Leire Garai. Leire, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, zuk agian espero zenuen horrelako partidua, baina guk askoz partidu gogorrago espero genuen. Bueno, ni gogorra espero nuen, azken aldian ez nabil konfiantzakin, edaramat hilabete edo konfiantzarik gabe eta zail ikusten nuen, ez? Azkenean maneken nire jokoa edo nire eskerra dibez ez zitzaidan ateratzen, ezin izango nituela tantak egin, baina bueno, azkenean hasieran utz gehiago egon dira, baina gero amaieran hobeto bukatu ditu tantoak. Guk espero genuen agian berak, Madalenek aginduko zuela, nolabait atzelariak gehiago joko zuela pelota, baina horretan ere ez da alderik egon. Bueno, biok gara aurrelariak, baina bai, bueno, hor parez pare egon gara, ea nork bukatzen zuen tanto alena, eta nire aldere hori dira, eta posik. Ez guk esaten genuena da, berari errazago ateratzen zaio pilota atzeratzea, zu berriz trebezia gehiago daukazu aurrean, ez da? Bai, hori da nik daukadana ez, tantoak aurrean bukatzea, azkenean tanto azkar bukatzea gustatzen zaidan pilotari bat naiz, eta bueno, behintzat gaur amaiera hortan atera dira, eta ondo, posik. Dena beharko duzu, Gaminderi irabazteko finalean? Bai, azkenean Gaminde naiz eta atxelaria izan, txispa asko dauka, indarrazko, Lauterrian oso ondo moldatzen den pilotaria da, eta bakit gogorra izango dela, berezik hor txispakin emango diolako pilotari, eta ni saiestu nahi izango duelako, baina beno, ni gogotxu jungo naiz, eta behintzat partidu polita ateratzen da, eta txapela eramaten dudan. Bukatzeko, gustatzen zaizu material hau? Gaurko materiala gustatu zaizu, zer iruditu zaizu pilotak? Ni ondo, politak, eskutik ondo ateratzen ziren, paretatik bai, eta bueno, ondo, bai, jokatzeko moduak. Ederki, eskerrik asko eta segi ondo. Eskerrik asko. Bueno, eta beti bezala, orain berotzen diren bitartean Murua eta Kuiaran ikasiko dut izen hau, ez da erraza. Eta Alberdi eta Gabirondo, hau da, binakako final aurreko jokatuko duten lau pilotariek berotze ariketak egiten dituzten bitartean. Ikus dezagun, beti interesgarri gertatzen den bideo horietako bat, ea, zer prestatu diguten, oraingo honetan Olazar txapelketako antolatzaileek. Berehala gara berriro zuekin.
Lauterdi, Zaldibarko udal pilotalekutik, Olazar torneoaren 33. ekitaldiaren finalak ikusiko ditugu. Lauterdikoan lehendabizi Josu Igoa eta Jorge Fernandez. Tinen garaian eta haren kontra zona handia izan zuen partida bat irabazitakoa. Ez usteko eman da. Eskubiz erantzun dio Igoaren sakeari, Fernandezek azkarra aurreratu da. Laugarren kaudra, oso ezterkada ona eman du, asko behartu aurkaria, oso ona gantxoa, haze tantoa jokatu duen. Fuenmaiorrekoak bat eta bi, lehendabiziko tantoa oraintxe egin du Errioxarrak. Bai, oso bizi, besti pino eskumiaz nik bentot behonek biltzen da la peloti bizizeu. Eskarraz gitzitxoa mototza, bai eskumiaz oso eskume bizizedeko. Sakea beak bere baitan, Zaldibako Olazar pilotalekoan gaude, Olazar torneoaren finalak, 33. urtea da, antolatzen hasi zirenetik. Sake gaiztoa zen oso, eraman egin du Jorge Fernandezek. Oinetara jokatzen ari da azken tantoetan Igoa. Baina defentsa ona erakusten ari da Fernandez orain arte, orain ondo baztertu du. Seigarrena. Zazo txarrin joko dugan, orman dagoela joko dut, eitzi balotza igule berandu izango zan da. Erabaki ondain jau eskuzatzi, baina ormien pegaute dagoela bototza golpia. Hortxe ikusi dugu. Olazar torneoko finala ikusten ari gara Lauterdian. Hortxe du errematerako aukera, gozo utzi, eta iristeko denborarik ez. Igoak bigarren atseden aldia orain txeskatu du, beharrezko atseden aldia, Enrique. Bai, beharrezkoa. Dagan ikusten dauz, saka gozo ondo egiten dugu Igoak, Da gero ondo restu bihar eskerraidi ikentzeko. Eskerraidi zabale da, oin hartin joitu duna bintzet, ondo moztitut, zulora be, ondo markeute. Horra zazpizen tik esaki erresteute junin bida aurrera. Da gero bidin zoizela ez dakitzu, zabale da, edo zulora naha jungo dan. Enbe zabale duzkunda apur bat, eta gero zulora jun bihar. Horrengoa jaso du Nafarrak. Ez du aprobetxatu urrengo pilotaka da, efektu hartu dio. Aukerakoa horrentxe. Horrentxe, aukerako Igoak, ondo. Txokoan bihurritu nahi, goldearekin luze. Beste bat izango du, ez du minik egiterik izan, eta orain arazoak. Jorge, luze moztutakoa, erki atera du ezkerrez Igoak. Bere toki hartuta hortxe da, deja da ona, oso ona. 8 eta 17. Oso ondo amaitzute tantu da. 8 eta hutseko partziala lortu du Josu Igoak. Eta tantoa kostata, baina azkenean txokoan egin du. Tartea apurka janaian, baina oso sendo du aurkaria gaur. Zazpitik atzera eraman behar izan du, oso ondo. Sake errematea, harrapatu ala ere, Jorgek, eta gero bukatu behar izan du, baina azte pelota eraman duen. Nundi jundan, zazpiti erritik zabalera, justo itxitea, harrapatu lehen gogotik. Atxedena eskatu du, aitak. Begira, ondo utzitakoa izan da, baina... Etorri, igerri zuzen etorro da, eta... Ez da urduri jarri gero. Gero ez dago izteko kontuik, gero... Igoa, Fernandez, Josu botera eskubiz. Zabaldu Jorgek, ondo orain, atzera joan behar izan du Fernandezek. Goldearekin ez da asmatu, eskura utzi dio Jorgeri Igoak. Errioxarrak erasoan. Txokoan indargei emendako pilotaka da izan da. Jorge. Azpitik atzeratu. Txokoan bikain pausatu. Barruan zen eta hortxe du. Igoak nahi duen egiteko moduko pelota. Kostako, ametu du, azkenin, ondo ametu du. Oiti bera jota. Eta Jorge berriz ere xertzera, Enrique. Bai. Ez que jokatu betope da iten dugu, Eta dana emotera iten dugu, eta golan jokatu ezkero kantzeu egez iten da.
Akordako jako lehengun zeitzan, Holantzik atzetik jund azkenien azkenengo tantu dana berak egin, gaur ez topedentan etxikotzen, gaur oino gogortxoa du. Hirugarren atxeden alde askatu du. Belarrezak eta zuri-zurin ja. Horrengoa barruan izan da. Igoa. Luze orain. Arrisko handirik hartu gabe. Aire sartu behar izan du. Txokoan gelditu zaio. Jorge. Igoa. Asko behartu du hor, baina ez da bila joan. Erdialdera atera baitzaio pilota. Jorge Fernández. Aspaldi izan duen pelotarik onena mina egiteko eta lortu du eta bat garrena. Kustora notza inguen, leuterdizena tirikan injogan pelotirik eta zaila erutuko bestin dago. Pelota berriren bat aterako du agian, orain arte bakarrarekin aritu da, baina agian sakari ahalik eta diztira handiena ateratzeko hori Julian Retegi egiten zuen askotan. Bueno, oingo kasun, konparazioa den pelota ibilu gai da zonen jota lehen lengotan egiten da zegu kendu gai dauz. Dorrela ondu eta zaki egin velozidadi hartzen da. Hori aprobetxitzen normala da. Oin, nobera bezaki ondo egin ondo azarte bidau, Bai, aldela ezkerre hor maikutu. Ba. Abiadurarekin sakatuta. Hartu dira botera ondo hartzen da gustora du egin pelotin. Ikuste bida duela saskean, erabili gabe. Hau barrezea lauzot. Bai. Zirte dozart egiten saiatuko da sakearekin. Zia lehengun pasazakuna pasatzen, normala da, txile. Azken tantoaren bila abiatuko da Jorge Fernández. Partida ona jokatzen ari dira. Bai bera eta bai Josu Igoa. Eta lanari ukara oraintxe eman nahi dio Errioxarrak. Bai. Jorge. Formara da pelota hori. Eta bukatu da. 22 eta 17 irabazi du Josu Igoak. Iaia galduta zuela ematen zuenean gerturatu egin zaio Jorge Fernándezi. Asko kosta zaio, ikaragarri kosta zaio azken biak egitea Enrique, baina azkenean merezitako garaipena lortu du. Bai, ondo irabazi dut, ondo jokatu da, bai, azkenien sustu pasaute Fernandezek, lehen gaztien ze pasazako ikusik gerua eta urra guazelan jundan, Igoa, da ondo jokatzen buruko minek emotzaz.
Hortxe dituzue, binakako final aurrekoan arituko diren lau pilotariak, Olazar txapelketaren etorkizuneko, Olazar txapelketaren 36. edizio honetan. Batetik, Arrasateko Ander Murua eta Korteseko Javi Kuairan, eta bestetik, Zizurgilko Julen Alberdi, eta Arkaiz Gabirondo, Gaztelukoa, hauek Tolosa ingurukoak. Eta Mutil Pusketa ederra bai. Nire herrian esaten da, Enrique, hemen atzelari hauek eta Kerexa lapurretako mutila direla. Lapurretako, batzeko betxarrak, batzeko, fruta batzeko gona. Bai. Mutil oso garaiak. Eta ikusi egin behar. Nik neuk, Enrique, kuriosidade handia daukat. Kuairan hau ikusteko. Txiki-txikitatik pilotan oso ondo egin duen mutila da. Eta bere eskerra asko famatzen da. Zer iruditzen zaizu? Eskerra oso ona deko eta oin artean izenda asko failetan da, eta partidu asko bota da, luzero eta jentiek itxitzen moduko dugu. Ude barrezen azizan mailabiko txapelketan da partidu onak ibazen hainbat, eta handik ona bastante politxoa da, hemen partidu onak itxu. Ikusten da, kinela, 80 gorri, 10 urdin. Bai, Ameste goldea, ez nuen, bela esango. Esan izten. Muruak eta Kuairanek, 22 eta 13 irabazi zieten, Fernandez eta Irazuzta Barrenari, eta Alberdik eta Gabirondok 16an utzi zituzten Oskoz eta Laskoz. Bueno, ea zer eskaintzen digun partidu honek. Atzelari bio onak ikustu dukeri badeko bentzat. Bata gazti, beti hori datorruna, besti gazti honi nio, Urte askotan ikusiku, baina gazti honi nio. Atzelarien arteko borroka oso politia izan daiteke. Berotzen ari zirela behintzat, zartada galantak eman dizkiote. Eta bi aurrelariak aurrelari finak dira. Eta ikusi egin behar, hoien artekoa ere, nola gauzatzen den. Atzera Alberdik. Aztertu. Azterretik atera, Keinu utzi, Gabirondok atzera, pilota horrek zabalera egingo du. Eta erki utzi dio Korteseko pilotariak. Hau errebotetik gertu, botea zeite erdian, hori ere eraman. Alberdi, ezkerrez hartuko du. Ez du, behar den bezala dio pilota hori. Haze erritmo partidu hasiera honetan. Otzanduko dira, baina azeran behintzat. Baina hasieran benetan hasiera. Bai. Eze besteko peloti bota du Gabirondok, Bai, aurretik egon dira pilotak da politak, eta pilotariak asko ibili behar izan dute, baina... Ez da, jetorren jakon peloti, zapaz jakon, baina pelota erreza bota du. Begira? Klaru. Bai, ez zeukan ezer pilota horre gainera jarrita zegoen, pilotak ez du ezterra arrarorik egin, baina txapapera joan zaio. Eta ondorioz, estreinekoa, Murua eta Kuairan nentzat. Kuairan, egia esango dizuet, nik ez nuen ezagutzen abizen hau. Gero jakin dugunean Kortesekoa dela, beraren gana berari Juan Natzaio galdetzera. Esan dit, 10 dozena bat lagun badirela abizen horrekin han Kortesen. Eta, bueno... Datan aparintik, ala... Bai, ez dira, urrutikoak ez dira izango. Nik ez nuen inoiz entzun abizen hau. Pues, hau zen mutile guztatu harta. Kuairan. Urti edien egizatu nara, bos bat urte ero, zei ero, aetako finaletan da. Holantzite, telebizetan da, junda. Mutile darra, galdu askota. Baina,
azentau da, apur bat. Eta bien bitartean, txaka, Muruak beste tanto bat lortu du. Eta askotan ez dago errebotera bota beharri tanto egiteko. Hor ere, arrisko hundirik gabeko pilotaka da, oso ondo jota, txapa gainean luze. Hoi pelotaz gona izaten da, hor lauterdi inguruen, hor mostut, hor zazpi ingurure, metro bat inguru alturan eskerreko jotan da nien. Baize, oso zaila da hortik, eraman da ere pilota gero gaiztoa etortzea. Hori Aimar Olaizolak eta bai, atera eta zazpira, baino ez da pilotaka derraza, ez? Javi, gainean da. Alberdik atzera. Bien artean jarri nahi, eta jarri Gipuzkoarrak. Zizurgilkoak, errez banaiz. Barrura luze, hori ere baztertu egingo da, atera ahal izan du Gabirondok, baina oso behartuta jokatzen ari da momentuan. Murua bere respetu emoten da, sosaitik. Pasaran urte bizitako txapeldune bera da, oin demostra ingu dugu nino hor da dula beroi. Hortxe duzu, Murua. Ander Murua. Jaitsi, oso ondo gainera. Hore jatzelariaren zatutzi. Naparrak luze. Alberdik urrutitik zartu behar. Pelota txarra kendu dio lagunari. Egira, ze erraz atzeratu duen Guairanek. Biekin ematen dio honek, ezkerra egin da eskubia egin. Hor bere burua saldu du, hor Kontuz Alberdirekin. Kontuz Alberdirekin, honek joko handia duta. Bai, hor buru saldu ezkero baina ona nivelea ezkero Kontuz egile dira. Hor entrega din ezkero tantu galdu. Bai, eta mutil honek oso ondo daki tanto bukatzen. Begira orain ere nola egin duen. Gorputza behartuta bezala, behartu antzera, iritsi da pilotara, baina gero eskumuturrarekin zabaldu eta aurkaria zegoen lekutik oso urruti utzi du pilota eta ondorioz urdinen lehendabizikoa. 3 badituzte, Gorriek, Anderrek eta Javik, baina sake orain, pilota aukeratzeko modua ere, Alberdi eta Gabirondorena da. Ondo ikusten dira, onino Alberdi eta Gabirondo, Bai. Erdi-erdiko sakea. Askotan ez da pilota erantzuteko erraza izaten, baina ondo egin du Kortesekoak. €100, kinela irabazleiak. €160? Bai, ipini da. Ez dira txarrak. Murua, Alberdi. Biak iritsi dira erraz. Bi gorriak. Ai, ama. 4-1. Pena izan da, ze mutil hau Alberdi oso erraz ibiltzen da kantxan. Ibiltzen oso erraz iritsi da, eta lekua ondo hartu du. Begira, bote pixkat askarra egin dio. Harrapatu egin du pelotila. Pixkat harrapatu egin du, baina mutila hau ibiltzen den bezala. Holan harrapetan da nien, abezen jodutan da, lehen binoz ezagopeia. Ez da honino, botelazterrien da, profesionalutan da, bai ikusta telebizioan da, errezitzen da, abezen jodutan da, botelazterrien da, holan pelotan ez da. Hanketa jota harrapo euskerota, botelazterrien eduti eta bai, baneka bai beha. Horren ofizio gido. Barruan da zakea, 10-etik eraman behar izan du Gabirondok. Hau ez da handik oso urrutu ibiliko. 8-etik eraman,
Murua keinu egin eta utzi. Atzera berriz ere Guairanek. Orain jakina, hor bien artean lekua eginda eta hortxe jarri nahi izan du pilota Muruak. Murua, hor da. Atzera ere, bizi-bizi. Eta gainera baztertu, asko baztertu, pilota hori kanpora. Kuiran partidu hona iten da, bila. Kuiran holan falletan ez badau, afezina digunena beste da. Eta gero hemen bakoitzak geure gustoko pilotak ditugu, Enrique, eta niri orain Murua jo duen hau asko gustatzen zait. Pilota pixkat emanda, ibili dadila eta baztertu. Bai, ez da tanto ikaragan, ez da esker gantxo iskutatu, ez da. Baina honek asko balio du, Mine moten da. Bai. Eta honek mine ematen du, afizionatutan, profesionaletan eta leku guztietan. Murua, barruan luze, Alberdik eraman ederra duke, lagatzeko ere ez da txarra, ez, bera jodu gantxoa. Baina ernez zegoen, esan dizugun bezala Alberdi erra zibiltzen da, begira orain, nun jarri duen pilota Naparrak. Hoize, gabe ondon pelota zubitxata larra egiztu. Bai, usteko ere etza txarra, Usteko ez, baina partidu nerditzen, kantxin nerditzen eskerra sartzeko lan. Ea. Igulez ez da izango, baina sarriten eskumi... Zeiali izaten dela, ez? Bai. Ederki eraman dio Zabaletik, eraman du Zabaletik. Javi, gurutzatu. Hau ere bazterrera doa, eta kanpora. Asko kastigetan da biz, Gabiondo, Bai. Pentsatu zarren Kuiran epe monda Murua per luze-luze jokatzen dut, eta kargi dana atzera, eta partidu asko kargetan da biz, Gabiondo. Gero, Enriquezu komentatutakoa, harrigarria egin zaizula eskerrez hartzea kantxa ardian pelota. Gero arrezkero, nire ustez 3 pilotaka da jo ditu eskuinez, eta ni behintzat ez diot ezerran zeman bultzakari denik eta horrelakorik, Ez, bueno, a ver, holan segitzen badu. Momentuan behintzat, 6-1, eta hor lehen ikusi duzue momentu batean, ikusi duzue hemen finalen bat jokatu zela, jenderi gabe ere. Bai, Jendea ere beharrezkoa da pilotalekuan, Bai, orduan ez egin izten da. Bai, pandemia zela eta ez zela. Baina beste grazia bat du, eta esango dizuet, urte bukaeran, hemen finalak jokatzen direnean, jende andana etortzen dela, jende pilotazale asko biltzen da hemen pilotalekoan, eta egia esan finaleko hortan oso giro bikaina egoten da, oso giro politia izaten da. Urtean izaten dira egun batzukola bereziak direnak, eta horietako bat da Zaldibarko finalak. Hor ikusten da, pasadan urtietan zelan noten dan frontoia, ez da, guk esaten da bakarrik. Hor partidu bilen erditzen moten dan zatila ikusteko horrek urtietakoa, han ikusten da zelan noten dan frontoia. Bai, oso egun berezia da. Badira egun bereziak, Enrique? San Fermin eguneko lauterdiko finala da, Bai, holako. Eta holako beste asko, no, esatera. Baina, bai, badaude egun batzuk esatezuna gaur pilotalekura joan behar du. Eta horietako bat da, urteko azken eguna. Antigo, atzenengo egune, bai, frontoi da txikitxo egu eta donosti. Bai, baina tradizio badara joatea, bai. Beren zera... Bai, badauka. Baita badira horrelako txepeste batzuk ere. Da pelotan jolastu iten da, Pelota motela ez da, ez da balio, janen pelotan egin bida. Ondo da bizena, honetara etorri egon dutzen. Bai, Antigokoa izen handia eta
Eta giro ederra izaten da. Alberdi. Zabalera hori nire ustez nahita jotakoa izan da propio. Bai, nahita. Eta hori ere bai. Oingu ez da, jain... Ez dakit, nahi zuen zabaldu. Zulura bota ditugula, nahi noz, baina... A ver, guzti ezagun. Ez dakit. Egia esan, orain errepikapen eguzita. Agian bai, ez dakit. Ondo, ez dut zaurten, baina nahi ekiparen zulura jote fundala. 8-1, Enrique. Alde hundi xamarra. Bai, Kineli peso zaitin marka dugu, 80 Bai. Baina, erne, hemen oraindik hau hasi besterik ez da egin. Ez, ondino. Omabikoa, hor arriskuan dabiltza, biak baitira tantoa bukatzen dakitenak. Ederra pilotaka da hori ere. Ondo, Gabir, ondo. Esker gantxoa. Hor da berriz ere. Ederra. Kanpora. Ederra tantoa, ederra errematea gainera. Ez du goitik bera egin, Piskat, alboko postura zeukan. Ondo zabaldut, da gero, claro, Alberdi pedejadi inguzin dut egin jau efektu motza, eta atzara zabalea etorta. Handik, barru jota atzara zabalea urtetako efektu larra egin motza, petxu mundik. Sartu barru eta atzara kanpo urtute pelotiek. Eta Guairanek nola txalotu duen bere aurrelariaren errematea. Egia esan, Arrasatekoa eta Kortesekoa partida borubila jokatzen ari dira. Zakea, ia zake denak zeitik atzera. Omabikoa orain, hori gainean da. Hori berriz. Ez da pilotaka da santua izan. Huts! Hone daukan eskerrarekin, hori nik uste dut. Huts egintakoen artean sartu behar dela. Hoxe. Ez bai zirudien pilota gaiztoa berarentzat. Aspaldizen estopentan igez Naparripako finalik daunik eta urten kuiran sartzen bada horrezak defenditzen dut Naparru. Bai. Urten Gipuzkoen dugu, oini Gipuzkoen dugu gazte gehiago pelotan ikin dagena edo beti gora datorrena. Lehen saso baten Naparru zan, bai oin Gipuzko pasatu. Pentsa lehen urtean Murua eta Eskuza de la Fuente eta Aldabe. Aurrekoan Murua eta Morgatxe Berria Mata eta Izpuru. Mata eta Irurita Karregal eta Morgatxe Berriaren kontra. Labaka Elizegi Lerenda Uriondo, Zubizar eta Garmendia, Prieto, Elizegi. Agian hortxe, ez. Azien urteetan eta urte askotan. Urte askotan. Naparra gaintzen izan da, bai urten Kiputxek hain juda. Kuiran sartzen bada, horrezek Naparren noria zertzen da. Txapa. Eta nik uste dut balio duela garbi azaltzeko ze garrantzi duen txapelketa honek, Enrique. Hau mutila, hau Javi, Kuiaran, Kuiairan. Hau Kortesekoa da. Eta hemendik Kortesera, kotxean, lasai hartuta ere, 3 ordu behar dira. 3 ordu, bai, hori sostenatzen nengoen. Eta 3 ordu etortzeko eta 3 ordu joateko, Bai, beste ordu bete jokatzeko, ordu eta... Eta txajarri... Da taku jarritxe bat eta bestia. Bai. Jo, afizio ikaragarria behar da. Baina, honek badu.
afezinua, da bezuek eta gorputza, bai. Bai, hoxe. Ondo berriz ere. Oso ondo, oso. Pilotakada hori, gero, gertatzen da, Ander Muruak ez dauka preskotasun ikaragarri hori bezuetan. Baina pilota oso ondo sartzen zaio eskuan. Eta asko baztertzen du, eta denetarik daki egiten, eta denetarik ondo egiten du. Beti izan dira pilotari, irabazleak. Eta haure alaxe da. Irabazlei da. Beti hortxe, beti hortxe. Eta gero Gabilondo bueno, kriston kargi sartzen da biz. Ondo ibilite bolan, partidu natzeneako normala da jaustutia. Bai, gainera ari direna garbi da kentzen. Alberdiri kendu. Bueno, kendu ondo hartzen da nemototza horreko beraide. Horregaitik, baina aurreko pilotakadan menpean hartu dutelako aurkaria, etorri zaio gero aukera, ez? Bai. Lehenengo atzela ez dominitan dabe eta aurkera ez mitxo. Enrique, norbaite jarri ote du 11 eta 2? Bai, seguru. Bai? Hombre. Beti dago norbait, ez da? Hombre. Eguneko laro eta marroteko gortzen alde, bueno. Momentuz, asmatzen ari dira. Eta bide bidea ongo da. Bai, Badakizue zertaz ari garen, hemen kinela moduko bat egiten da, asmatu egin behar da. Kinela molokuz, kineli ez erizu, leku gutxile egiten da molokuz. Bai, bueno, esan nahi nuen, bi emaitza jarri behar dira bukaerakoa eta erdikoa, 11 eta zenbat, eta 22 eta zenbat. Eta hemengo pilota zaldeek asko dakitela, asko. Gora. Atzeko epaileak oso garbi ikusi du eta azkarra adierazi du. Aurrekoari pixkat gehiago kosta zaio, baina kasu honetan hori ikusteko atzeko zazpigarren kuadro hori hobea da aurrea baino. Bai, asko hobeto ikusten da atzeko. Hor goiko pelotak atzela altzaut horrela ezek emonezik, ez da laguntzaile. Mira, hortxe duzu errepikapena, pilotak gora hartu du eta goia jo du, bai. 13 eta 2. Inongo aitzakiarik gabeko partida jokatzen ari dira, iruditan dituzuen Muruak eta Koiranek. Honan gaur jokatzen da bezen Muruen da jokatuzkero Muruak Koiran, abezin egutan pareja undizia da. Zubizar eta Liceaga pareja undizia da, bai ez dait. Badito zeintzu zengo dien. Horrez da ongo laro eta marramarrik inelan. Horre diriko dio. Uste dut gaizki izan dudala eta zan nahi nuen Murua eta Kuiaran. Aitzakiarik gabeko partida jokatzen ari direla, alegia. 13 eta 2. Zake erdikoa, baina luze. Eta bederatzi eta erditik eraman behar. Gabirondok, orain zabaldu. Eta berriz ere bazterrera. Berriz ere, behin eta berriz gorriek jotako pilota. Jotako pilotak ezkerrerako bidea hartzen du, baztertu eta baztertu. Begira hori ere. Hori propio joa da, efektu eman dio, pilota horra gero jakina. Ez da beti asmatzen, baina intentzio hori zen. Hori da gustora sartzako lezkun peloti eta jotik gudan lekuru urtu totzala. Beste egun batzutan ez da gozetan eskun pelotek eta ara ona azarta utzin eskerreko hormia horri biltzeza. Eta beste asko gustatzen zaidana da Murua eta Kuiaran nola ari diren elkarrekin berriketan. Tanto eta tanto artean, elkarri animoak emanez. Hori gora. Gora nabarmen, oraingoan ez dut uste, ez da baidarik dagoenik. Bueno, aurrekoan ere ez. Oraingoan metro bat gorago bai, jo du. Nik uste pilota pixkat gelditu egin zaiola. Eta horregaitik nola bait zartu behar izan du. Begira, ikusten zagun. Hor, pixkat. Eta behin
apur bat eurrintxu hartu bidean, bino eurrintxu hartu dute. Bai, horrek fallu, sarretxatien etxeten dira, eskua inbutate jau kulpie, koordinazio fallu. Ez talak ondo jarten pelota da, eta gero urtik falletan da pelotia. Ezkerrez dotore. Erreztasune, ondo hartu ezkero. Ondo jarri ezkero. Berriz ere bi atzelariak dira, gaur baino gaur gehiago borrokan. Ormabikoa, baina alderantzizkoa. Ondo, Gabirondo. Bizkarra guztiz, orain aurkariari. Orain bederatzi tardietik. Aritu behar, Naparrak. Holan esku ez hartza bestoko Gabirondok eskuko minik. Ez itxuraz bitzat. Ez da bize txarto jogatzen urdinek, Besti gehiago dira. Bai. Eta asmatzen ari dira. Gantxoa, hor dauko aukerakoa, atzera. Ahi da, zerraz. Gabirondo, huts. Niretzat gertatzen ari dena niri ustez da, huts egindakoetan hobeto ari direla gorriak, urdinak baino. Asko. Hor dago aldea. Bestela pilotan ari direla, hanbesteko alderik ez dago. Ikusteak joko segurutxo eta gitxiegu galtzeko eta seguru jokatzen da bena, Bai. Inter gehiago erreza jokatu eta ominegu gehiago egiten da eta horti doi partidua. Ematen du Muruak eta Kuiarenek jokatu dezaketela horrela 10 partido segidan. Hau da, beti hau izango dela beraien jokoa. Ez dira gehiagi arrezkatzen dutenak, eta orduan beraien jokoa seguru xamarra da, eta hori aurkarientzat beti da arriskutsua. Ze hauek maila hortan, behin baino gehiagotan jogatzeko modua daukate. Era orain ere, zerraz, pilota atzera, botea bostean, zazpitik eraman Gabirondok. Hori ere pilotak da luzea. Emoten, Kuidan pelotiei emoten, Bi falla itu, Kuidan ezeltzen da, bi fallet izan, zer? Bestalde, Gabirondok ere ze postura politiak dituen. Bai, ja egon mutil gazti eta, onako partidu batzuk ondotorkoako zorri da ikusteko. Ez, juveniletan da pelota sobiro, iru jota tanto eta errez partiduk eta ez. Gero, zema eta maili gora doien pelota gezen, bida. Afezin dutan begoiko puntak gehiago, eta profesional da junduz gero gehiago nino, ofizio gehiago gentia. Ezagutu ditugu, Nik askotan aipatzen dut, eta badakit askotan aipatzen dut dela, baina nik akordatzen naiz ondo Diaz Okinena eta horrelako pikoteak, eta etortzen ziren mutil gazteak hau txikituko ditugu pentsatuta, eta beti 22 ailegatu gabetxera. Etorten ziren, beti etorten ziren parejan bat holan gogor datorruna eta afezin da ondo ibilearen ganetik pasaute dugut eta benar. Lehen izete zan ganetik pasaute dugut. Oin posturak eta ikustotzez da, harina debute dure itutzen, oin apur bat hobeto gogortute debute. Bai. Ni uste dut afizionatu mundua askoz gehiago zaitu beharko litzatekela. Profesionaletara pasatu artean egingo duelakoan, ez, pasatu behar du egiten duenak. Ezkerrez jarri da Gabirondo. Horrengoan gozatu gabeko izan da, etzaio pilota behar den bezala eskuan sartu. Bi aurrelarien arteko borroka, tanto agorri. Bai, Ormabikoa jotzeko keinu egin dio. Bai, jego zulora, da
Gabirondo, danak ezin zain ju atzi eta aurri eta horrek nobera getxoa jota dominitan da bilenin ondo iten di, nobera domineuta atzin da baino zuru zain jun bier lan zaile. Begira. Era bat zabalera hartu du Alberdik, eta Gabirondo hori pilota urrun gelditu zaio. Beraz, 16-4. Nik uste dut pareja bidezela gatuko dila pentotua murua eta finalerako. Murua kuiran, gaur jokatzen, abizien burun jokatzen. Da lehengun jokatu moruen Zubizarreta eta Lizeaga. Horre ire bastutzenak debutu lehiki. Bai, ez da? Bai. A ver. Etorriko dira, enpresako arduradunak eta urtero etortzen dira, eta hor izango dira. Bai, gazti bat, osatzetik eta irabaziko baina izango dut maili dukuna. Ederra daba. Erreboterako bidean, botea zazpi kuadroan, eraman ondo Gabirondo. Hor da, para sustantzien ikusteko, igez de la Fuente aldabe. Murua ezkuza. Aurten murua bakarrik afezina dutan, besti da nagoizen. Hortxe daba murua. Bolea, Goitibera, eta tanto. Min egin dio. Min egin dio bai, honek abiadura ematen dio pilotari eta mairu tanturen aldea, 5 tanturen faltan. Goiak eta behiak bat egiten ez badute badirudi behintzat. Ez zaila. Aldaketa zaila. Ez zer gertatu ezean, ez du maten honek bueltarik duenik, baina bada espada egon gaitezen. Herriz ere sakea luze egia. Arro ateatzen du. Baina ikusi duzu aurrekoan zer egin duen. Lehen da bizeko sakea luze atera du, pasa, eta gero lauterdiko sakea moduko egin dio albotik. Lagurra, lehenko aprobetxau. Zazpi inguruen boti jamarrera bastartu duro inez gero hortek amarretik erunin bida. Horrengoan berriz biharren ere luzea, baina ez luze egia. Hori, tentakada kaskarra izan da. Hor, ez da ondo garri, ez bat eta ez besti, Gabil ondo ez gero, Iran behar da pelotara. Alberdi, atera du pilota azkar hormatik. Hortxe du aukera, Naparrak. Ez duera bat gozatu, baina hala ere bizkarra erakusten segitzen du. Gainean da, baita hori ere. Hori korputzera. Beda libreti, korputzen libreti, neku gio. Bota egin dio, Enrique? Bota egin, beren korputzera gototza. Doin tantu inge zerreta bestak ez, ezin jaba asmagu bizitza huen motela huen esango da zer. Bizitza azgezea dira, motela azgezea dira. Hala ere saiatu egin behar da. Pilota aldatu, joko albaldima aldatu eta ez etxi. Hemen ez dago jakiterik. Etzi ez dut egingo baina. Bai, ez dirudi. Honek buelta hartuko duenik, partidak buelta izango duenik, baina nork daki. Bost eta 17, sake Urdin. Handio baimena epaileak. Alberdiri, Julen Alberdiri, sakea egin dezan. Erdi-erdiko sakea. Barruan.
Orain Alberdi protagonista izan nahi du. Hor bere amorrua entzuteko moduan. Ole hartuko du, Orbabikoa berriz ere. Eta... Ederra, orain ibili egin behar, Gabirondok eraman du. Atzera. Zopolitza Naparraren eta Gipuzkoarraren arteko atzeko kuadrotako borroka. Txapa gainean, justu. Eta orain, eramaterik ez. Eldu ina, jo ina peloti, eramaterik ez. Lehenengo botean jote du, Enrique? Ez dakit, Nik uste baitz. Egira, hor. Ez dakit, Ben barrin dutza. Bai. Lehenengo jota besta jeguta. 6 eta 17. Ba, gente pentonik asintu nerditze badagula. Bueno. Gero hemen ekipo hona daukazue, Enrique. Hemen kuadrilla bazaudete lanerako eta hortik ondo moldatzen zarete. Ez que bakarrik egiteko biera ez dio. Ez ba. Bakarrik egiteko... Nahiko lan izaten duzue. Zein konbidatuta, zein ez da, zein aukeratuta, zein ez. Gainontzeko lanak ere izaten dira hemen. Hain txinne izate bat, gu mutiko entzesen federatibo batek. Da... Pelotia jateko inventatu dela eta kuadrilan kosineru batek itxibe oso garrantzitsu da. Da, errezo egin, Bai. Ez dago eski zana. Lantzina faitxo bat eroso zeran binterako be. Bai, derrigorrezko. Bai, derrigorrezko dira. Lagun arte pixkat. Ea, murua. Ormabikoa gainean da, eta igerri egin dio, eta iritsi egin da, baina hala ere eramaterik ez. Ez da egite zote duen kolpe txarre bat hartu hor, Alberdik. Hor askotan, Enrique, holako Ormabiko justu goiek izaten direnean, pilotak harrapatzen baldin badu, lurra, behatza, atza, harrapatzen baldin badu hor tartean, hori bai bera izaten dela. Bai. Ez dut uste, oraingoan hala gertatu denik, baina hor arrisko izaten da. 18 eta 6, finala gero eta gertuago daukate. Muruak eta Kuiadanek. Atera du Gipuzkoarrak. Betit luzegi. Luzegi, bai. Betit luze eta batzuetan luzegi. Nork erabakitzen du bi pasa egin edo bakarra egin? Federazioak edo zuek bakoitzak erabaki dezakezue? Federazioek guk txapelketik guk antolatzau, osea, guk erabaki dio. Oin, federazioen txapelketik badanein, botazio da, ero federatibun artien, ero reglamentu zelan inde duen. Baina guk... Hau erabat zeuen kargu dago, ez da? Pasabi, zein ogota bat urtetik berako, zein ogota guztetik berako, hori gauki pintxau onduen ediztotzena, aize. Gabirondo. Eraman hori ere, pelota labur semar gelditu zaio baino, eraman du. Gainean, bigarren botean, nire ustez bigarren botean garbi. Eta epaileak ere ala ikusi du.
Ba, bila Alberdi, behen jugadatxu egiten da, tantu egin guran, beha, gehiago zamuruak. Bai, orokorrean gehiago. Gero markagailuan, begira hor bigarren botean izan da garbi. Markagailuan aurretik joateak ere beste erraztasun bat ematen du gauza hori egiteko eta pentsa partidu honetan 3 eta huts, 9 eta 1, 14 eta 2 eta 16 eta 4 izan dira. Orain 19 eta 6 dira. Beraz, ez du zango erraztasunez, baina... Bai, errez, oin, ja partidu ikusten baina goz, tantea dorriparik, ordu nef esango duke, zainete iroazten, hainbeste txago irten partidu, beha, tantea dorre behitute tantun zera. Danak alde bate hartu du. Bai. Eira horrein zakean nola aldatu duen, era bat aldatu ere. Sakez egindakoak ez dira asko izan, baina ikusten da mutil honek badaukala postura eta intentzioa sakez berdinak egiteko ere. Oraintxe atzera, lora eginda. Eta, orain. Orain, Bazterraren bila. Aukerakoa lagunarentzat. Atzera, erreboterik baden, ez. Eta mutil honek ze postura politia dukan, lehen ere esan dut, baina... Gabe ondo ikusten. Egira. Hor, pilotak adabek berak behartu du Javi, eta izan du errekurtzoa, postura aldatu eta etzi-etzian botatzeko, eta asmatu egin du. Egira, hor, bota du, eta hor, beste zerari gabe, horretzegoen zer. Gero, ez nago, barkatu, Alberdik esan dugu esan ez dana ateratzen zaila hauei, baina hortarako ere bota egin behar da. Azken zakea egin du partida honetan behintzat Muruak, eta baita azkeneko tantoa lortu ere, beraz 22 eta 6 azken emaitza, eta honek esan nahi du Gaminde eta Garai nesken finalean, Amiano eta Etxeberria mutilenean, lauterdian, eta Zubizarreta eta Lizeaga, Murua eta Kueiaranen kontra izango direla azken partidan. Eta hemen dugu gaurko aurrelari garailea. Berari pare bat galdera. Ander, zorionak. Zure asko. Bueno, gure ustez behintzat, alde handia markagailuan, baina jokoan hanbestez, gehiago izan zarete, hobeto aritu zarete, bai aurrean, bai atzean, hor ez dago zalantzarik, baina hainbesteko alde ateratzeko moduko partida ez da izan. Ez, markadoreak zenba galitu gare 6, edo? 6, bai. Markadoreak zen dagoena, baina gogorragoa ez. Saketik ez dia besta hainbeste jun, han bukaran igual pare bat edo, baina besta lan dindogo ez. Igual lehenengoko golpean ez dut asko bukatu, baina bigarren eta hirugarrenean hor mina egin dut, eta Javik ez dauenean galtzen pelotarik atzelari oso nada, eta holan hogeta izan lortu. Hirugarrengo finala, segidan, hori ez da bat ere erraza izaten? Ez, gainera jakinda ze pelotarik parte hartzen dauen torne honetan, nahiko zaila da edo, baina bueno, horretara etorri ginen eta hemen gaz. Bai, ze itxura duka finalak, zure ustez, ura ere gogorra izango da. Bai, oso. Zubizarreta eta Ekain, dia pelotari batzuk diferentzia markatzen dauena, bai Ekainek atzian eta bai Zubizarretak aurrian, eta oso gogorra ez. Irabazi horra dugu behintzat denbora asko merko gare kantxan. Ikusi duguna da, azkenengo urteetan, pentsa, lehenko urteako lau finalistak zeintzuk izan zareten, pausua, profesionaletara, askok ematen dutela. Nola ikusten duzu hori? Bueno, nik ez dut horretan pentsatzen ez, etortzen etorriko da, baina bueno, hemen disfrutatzen nabil bai afizien hautan, nik uste partida honak nabiela egiten, eta joko aletik oso gustora aurkitzenaz, eta hola jarraituko. Ederki, segi gozatzen, eta segi, zenbuzko finala jokatzen duzu? A ber, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta horixe, Enrique,
mutil hauena horixe da, ez? Ez daukate zergaitik pentsatu beharrik profesional munduan eta horrela, etortzen bada, etorriko da, eta bestela, gozatu, pilotarekin gozatu, partidotan gozatu, lagun arteak egin, eta, bueno, ikusiko da zer eskaintzen duen etorkizunak, ez da? Bai, ez da izaten, debutetik, derrigorra afezin egutan mondo ibiliz gero bizimurun beste lan batero badakuzu. Da gero herri hor jaizetan da beste ambiente baten jokatzen ibili, ez da profesionaletan ibili. Derrigorra batzuk da profesionaletan ibili, baina bada, zorra beste hau kuiran hartu da moruen Garzek, horre beste maila baten jokatzen dau, gero beste maila bateko presupuesto bateko partidu depintitute horretago hona dionek. Bueno, Enrique, pilotariak esan du eta antolatzaileak ere esan dezala, zeitxura polita daukaten urte bukaerako final horiek. Bai, nipen dut hiru partidu oso hona dauzela. Lehenenguen emakume mailan be, Gamindezek injergeiza eta garai jokua sobeto horrongo da injerra ero joku ezeinik eduten da partidua hor. Da Lauterdi barruku barrez oso ona. Etxebarria, 17 urteko mutikua, lehenengo partidu itxe galduan. Bai, eta gero ze salto jo duen, bai. Da, oine honenen ize favorito, nipen tokineli beren alde urtengo da. Unei Amiano eta Etxebarria, hor partidu ez dauk inela ipeia, jenti ikasi gehiago, Etxebarrian alde da. Da ero, binaka gaur ikusi duen pareji eta Zubizarreta eta Ekain Lizeaga, kartelo baik ipini bezilik lehen. Ederki, atera itazela finalak dotoreak eta urte bukaera dotorea izateko, eta, segi lanean, Enrique. Vale. Ederki. Bueno, eta zuei ere eskerrik asko, esatea besterik ez zaigu falta. Nik uste dut kartela ikusita, benetan dotore gilditzen dela, eta pilotazaleak, hemen ingurukoak eta ez ingurukoak bakarrik, derrigorrezko zita bat daukatela Zaldibarko Olazar txapelketarekin, badakizu, beti bezala, Silvestre egunean, urteko azken egunean, eta telebistaz ere, ikusi ahal izango da, baina hemen baino goxoago, etzarete beste inunen izango. Eskerrik asko zuen erretagatik, gusto baduzue, hurrengo batera arte.